Kaixo, nerea naiz, Iruñetik nator, bitartean elkartean lan egiten dut, eta etorri naiz ikusten ikasten jardunaldi hauetara, baka proiektua aurkeztera. Baka proiektua uarte zentroan aurrera eramaten den irakaslego hezkuntza proiektu bat da, non irakaslego nahi duen irakasle edozein irakasle parte hartu dezaken, eta arte garaikidearekin harremandutako lan proiektu bat aurrera eramaten du norberak, irakasle bakoitzak bere ikasle taldeekin, eta gu egiten duguna da nolabait gidatu aholkularitza lan bat, eta nolabait lagundu, eta saio batzuk, 4-5 saio ikasturte bakoitzean egin, proiektu horretan gertatzen diren proiektu bakarkako proiektuak amankomunean jartzearren edo.